Super esprinteko laugarren asteko entrenamenduekin hasiko dugu. Aste honetan igerian 900 metro egingo ditugu jarraian, deskantsorik gabe. Gainera 900 metro horiek egiteko kontzeptu berri bat erabiliko dugu, tuboa erabiliko dugu. Ez da snorkeleko tubo normala, hau aurrera eramaten da, tubo aurrela jartzen da. Esan bezala 900 metro horiek jarraian egin beharko ditugu tuboarekin, eta hasieran itolarri sentsazioa aukitzea normala izango da. Zuek joan apurka ohitzen eta lasai egon. Nola egingo ditugu 900 metro horiek? Bueno, 3 serie egingo ditugu, 300 metroko 3 serie, totalean 900 metro. Eta serie bakoitza izango da, lehenengo 200 metroak suabe igerian, gero hurrengo 50 metroak intentsitate handiagoan, eta beste azken 50 metroak fuerteago. Beraz, totalean 300 metro egingo ditugu, 3 aldiz, 900 metro guztira. Bizikletari dagokionez, aste honetan baita ere, ordu beteko entrenamendua egingo dugu, eta ariketa berri batekin. 8 minutu inguruko ariketa izango da, non 30 segundutan egin beharko dugun indarra hankabakar batekin, eskubiko hankarekin, eta gero beste 30 segundu eskerreko hankarekin. Hori 8 aldiz, 8 minutuko aldaketak egiten ditugun arte. Eta korrika, aurreko asteko berdinak progresiboak, pliometriarekin batera, eta gogoratu ariketa osagarriak egiten, estiramenduak, eta baita ere gogoratu nahi dizuet, edozein zalantza, Telegrameko taldera botatzea dituzuen zalantza guztiak, eta webgunean ere bai, irubekoitza.triatloiamaitut.eusen informazio osagarria dagoela, bideotutorialak, eta edozein zalantza argitzeko informazioa. Animo laugarren astearekin!